askatu. Sarri, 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 pibadoaz. Sarri, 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 hankakadea. Sarri, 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 bafletatik kristo martxa dabil. Sarri, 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 pibadoaz. Sarri, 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 ospakadea. Sarri, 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 bafletatik ibadu. Egunon danoi eta ondo etorri ikasturte hasierako konferentzia politiko telematiko honetara. Nola diren gauzak otsailean kongresu prozesua egingo genuelakoan eta hemen gaude konferentzia politikoa egiten eta telematikoki. Aurrez aurre egitea ez da izan posible eta hemen gaude kamera eta pantailak tarteko, baina hala ere ahalik eta hurbilena egiten ahaleginduko gara. Jakin elkarrikusi ezin badugu ere, momentu honetan 450-tik gora lagun izena emanda gaudela eta 21 herritan konferentzia politikoa zuzenean jarraitzeko kontseiluak elkartu eta batuta ari direla. Izena ematean jasotako gai ordenan ikusiko zenuten bezala, 12etan bukatuko dugu konferentzia politikoa eta tarte horretan eskuartean 3 gai izango ditugu. Horretarako mahaian ditugu Arkaitz Rodriguez, plan politikoaren azalpena eta testu inguratzea egingo ditu berak, Oiana San Vicente, kurtso politiko honetako lehentasunak eta plangintzaren zehaztasunen inguruan arituko da. Eta Nuria Alzuagaray, kongresuaren inguruan arituko da bera. Eta hemen, izkinatik, aurkezpen lanetan edo, ni neu, Urtza Alkorta. Beraz, plan politikoarekin eta kurtso honetako plangintzaren zehaztasunekin hasiko gara. Azalpenen ostean, tartea zabalduko dugu zuen iritzi, kezka, ekarpen eta abar jasotzeko. Ondotik, kongresu prozesuaren azalpena eta berriro berdin. Galdera, iritzi, dituzuen ekarpenetarako tartea irekiko dugu. Eta horren ostean, bozketara pasatuko gara. Hurrengo asteetako agenda politikoa bota eta amaitzeko Arkaitzek konferentzietan ohikoa den bezala prentsa agerraldia egingo du. Badakizue aurrekoan bezala edozein momentutan parte hartu ahal duzue. Ez egon azken momentura arte zain, ze aurrekoan, ez genuen izan denbora tarterik iruzkinetan jasotako ekarpen guzti horiei tartea emateko. Zuen ekarpenak egiteko, pantailan agertzen den iruzkinak atalean sartu eta bota zuen ekarpen, iritzi, galdera eta dituzuen kontuak. Guztiak batzen eta multzokatzen lagunbi ariko dira eta tartea irekitzean eskualdeetan egindako ariketekin ateratako ekarpen eta galderekin batera botako ditugu.
Besterik gabe, has gaitezen eta Arkaitz zurea da txanda. Arkaitzek esan bezala plan politikoarekin eta testuingurutzarekin hasiko da. Bueno, egunon guztioi, plazerra da, beste behin ere zuekin guztiekin bildu, ahal izatea, naiz eta virtualki izan, telematikoki, pantalla horren bidez izan. Urtzak esan bezala, labur-labur saiatuko naiz azaltzen, plan politikoan nolabait eskuartean dugun erronka politiko nagusia. Bai, eta bizi dugun testuinguru orokorra. Beste zer baino lehen esan, duela denbora bat esaten ari garen bezala, pandemia ez dela edonolako gertaera. Sekulako astinaldi sozial, ekonomiko, kultural, politiko, ideologikoa eragingo duen, eragiten ari den, eta egin batean edo bestean, modu batean edo bestean, guztia aldatuko duen zerbait baizik. Pandemiak areagotu egin ditu kapitalismoaren baitako krisi eta joera ezberdinak, eta beraz azkartu ere egingo ditu. Nola diren dualizazio soziala, lan eta bizi baldintzen prekarizazio orokortua, larrialdi klimatikoa, zaintza krisia, potentzia ezberdinen arteko lehia geoestrategikoa, eta abar luze bat. Guztiarekin gero eta zantzu gehiago dago, pentsatzeko aro aldaketa batean gaudela, edo aro aldaketa baten aurrean. Historiaren inflexio puntu batean, bidegurutze batean, zeinetan garaian, Rosa Luxemburgek ezagun egin zuen esaera ura, inoiz baino ozenago entzun daitekeen eta inoiz baino indar handiagoa duen, sozialismoa edo basakeria edo anabasa, esaten zuen berak. Bistan denez, norabide aldaketa bat behar dugula, errotiko aldaketa bat, baldin eta ondorioak orain arteko berdinak izango ez badiren. Zibilizazio berri bat behar dugu, hori da, azken aldi honetan aldarrikatzen ari garena. Bizitza eta bere zaintza erdian jarriko dituena. Ikusia baitago, eta hemen ere urrutira gabe ikusi baitugu, kapitalaren eta irabazi pribatuen logikak agintzen duenean, prekarizatzen eta privatizatzen denean, eta instituzioek berau zaintzeko ardurari ihes egiten diotenean, bizitzak atzera egiten duela, desagertzen ez denean. Bigarrenik, esan, egoera honetan, testuinguru honetan, arrisku handiak izango direla herrien askapena eta jendartearen eraldaketa sakona helburu dugun indarrontzat, baina aukera handiak ere izan badirela. Pandemiak eta haren ondorio sanitario, sozial, ekonomikoek ez dute inondik inora ekarriko nolabait automatikoki kapitalismoaren gaindipena, eta are gutxiago iraultza sozialista baterako baldintzarik ere. Alderantziz, arrisku handia dago orain arteko joera hegemonikoak indartzeko eta zentzu horretan are gehiago indartzeko ordenuaren, segurtasunaren aldarriak, nolabait beldurra bezalako emozio paralizanteak, xenofobia, arrazakeria, klasismoa, bezalako kontrabalioak edo kontrabaloreak. Azken batean, demokraziaren privatizaziotzat edo desdemokratizazio prozesutzat jodugun hori, gizarteen eskuineranzko eta eskuin muturrenanzko lerratzea. Arriskua dago esan bezala horiek denak indartzeko. Baina horien parez pare, edo horien kontrakarrean, aukera handiak ere badaude esan bezala edo baditugu indar soberanista ezkertiarrek. Azken batean, pandemiak eta pandemiaren eskutik gorpuzten ari den egoera honek kritika sistemikorako aukera berriak sortu dituelako. Oso nabarmen gelditu direlako aurreko hilabeteetan bi gauza. Batetik burujabetzaren beharra edo burujabetzaren garrantzia, eta bestetik indarrean den eredu edo sistema sozial eta ekonomikoaren hutsuneak eta bidegabekeriak. Egoera sozial, ekonomikoa, politikoa nola
halaxe astindu ditu pandemiak gaur-gaurkoz oraindik ere hegemoniko diren dogma neoliberalak. Azken batean, García Linerak izpide duen sinismenen ustutzea eraginez, eta hutsune hori bestelako sinesmen edo arrazionalitate batekin betetzeko aukerak sortuz edo biderkatuz. Gure kasuan, arrazionalitate neoliberal eta unionista izan daiteken hori, arrazionalitate subiranista eta aurrerazale edo ezkerreko batekin ordezkatzeko aukerak hortxe daude. Bukatzeko, erronka nagusia, zein da ezker subiranismoak, ezker independentismoak, ez urte edo lanurte politiko honetan bakarrik, baizik eta datozen, urte politikoetan esku artean duen erronka politiko nagusia, eta nahi baldin bada helburu nagusia. 2008an ez bezala, dagoeneko areagotzen ari den, ondoeza, ezinegona, haserrea, norabidetzea, eta egoera hau edo abagune hau probestea batetik UPN-eri, PNV-eri, eta oro har 78ko erregimenaren aldeko indar politikoei garaiko zen ona, edo sentido komun de época delako hori lehiatzeko, ezker subiranismoaren egitasmoa hegemoniko bilakatzeko eta izaera bereko bloke historiko bat eraikitzeko. Zertarako? Gure herriaren burujabetza berreskuratzeko, eraikitzeko. Nola? Dela estatuak behartuta gure eskubide nazionalak eta beraz Euskal Herriaren autodeterminazio eskubidea aitortzera, edo dela nahikoa baldintza eta nahikoa indar harreman sortuta edo eraikita bide hori alde bakarrez egin ahal izateko. Horixe erronka. Erronka horrek lau zeregin nagusi eskatzen ditu. Lehena, eskatzen du ezker soberanismoaren aldetik narratiba soberanista potente bat artikulatzea. Euskal eskala parez pare ditugun erronka generazional, estrategiko eta are global horiei erantzun ahal izateko eskala eraginkor moduan aurkeztuko duena. Bigarrenik, eskatzen du ere subiranismoaren aldetik, ezker subiranismoaren aldetik, herri egitasmo nahikoa oinarritu bat. Bai eta nahikoa zehaztasun, erakargarritasun eta gauzagarritasun izango duten proposamen politikoak egiteko ahalmena. Testuinguru honetan, alternatiba bat aldarrikatzea, hortzemuga utopiko bat finkatzea, azken batean errotiko aldaketa edo eraldaketa bat aldarrikatzea eta mahai gaineratzea bezain garrantzitsua da gehiengo sozialen lan eta bizi baldintzak gaur eta hemen nolabait hobetzera zuzenduko zaizkion proposamen konkretuak egiteko gaitasuna edo ahalmena izatea. Azken batean, ezker subiranismoak, ezker independentismoak hegemonizatu ahal izango duelako bere proiektua, bere egitasmoa, baldin eta frogatzen baduen funtzionala dela, edo tresna eraginkorra dela, dagoeneko gurean denez krisi sozial eta ekonomiko berri honi aurre egiteko. Zentzu horretan, bi erreferentzia mahai gaineratu behar ditu ezker subiranismoak edo independentismoak testuinguru honetan. Batetik, talka plan bat edo emergentzia plan bat, berehalakoan pandemiak eragindako askotariko ondorioiei aurre egiteko, eta bigarrenik arestian aipatu herri egitasmo ongi oinarritu hori. Azken batean, ezkerreko independentismoaren eskaintza politiko estrategiko berritu bat litzatekena. Herri honetan, behar den, transizio ekologista, transizio feminista, transizio digitala, eta horiek guztiak bildu behar dituen edo horiei bide eman behar dien transizio subiranista horretarako plana. Hemendik 10 edo 20 urterako, nolabait eskenatokia finkatuko duena, eta gaurdanik eskenatoki horren bidean, alegia Euskal Herria burujabe eta erresiliente baten bidean urratsak egin ahal izateko proposamen konkretuak mahai gaineratuko dituena. Hirugarrenik, aipatu dudan erronka politiko nagusi horrek eskatzen du PNV-rekiko dialektikaren eta oro har aliantza politikaren berrikuspena. Batez ere, EAEri dagokionez. Aspaldi hausnartu genuen eta ondorioztatu
gaur-gaurkoz bederen ez dagoela PNV-rik, Kataluniakoaren moduko, prozesu subiranista baterako, alegia elkarlan abertzale baterako. Nola nahi ere, gure helburuak azken urteetan jarraitu du izaten, aldez edo moldez, PNV gisa horretako prozesu batera, gehi zedin lortzera. Eta horrek eraman gaitu burujabetzaren eduki ez baino, burujabetzaren edukitzaileaz, alegia marko juridikoaz hitz egitera. Kontestu honetan, eta behin PNV-ek hipotesia hori lurperatuta, alegia bazter utzita, aipatutakoaren moduko aliantza, abertzale baterako edozein aukera, uste dugu arreta eta eztabaida politikoa eta agenda burujabetzaren, hori edukitzailean baino edukietan kokatu beharra dagoela. Azken batean, helburu duguna da, aldaketa sozialaren, aldeko gehiengo sozial bat artikulatzea eta berau apurka termino subiranistetan dekantatzera. Azken batean, gehiengo batek nahi duen, aldaketa sozial hori euskal eskalan baino ez bailiteke gauza. Eta aldaketa hori euskal eskalan emateko ezinbestekoa baitzaigu burujabetza, erabakitzeko ahalmena, botere politikoa. Horiek horrela, eraman behar dugu, PNV-rekin eta PNV-ek ordezkatzen duen eredu horrekin, nolabait konfrontatzen duen gehiengo sozial hori esan bezala posizio edo termino subiranistetara. Honek behartzen gaitu edo eramaten gaitu, EAR-en kasuan orain arte, baino modu argiagoan, PNV-ri nolabait nagusitasun, hegemonia, sozial, kultural eta elektorala lehiatzera, eta Nafarroan gure alternatiba izaera indartzera. Eta azkenik, aipatu dudan erronka edo helburu nagusi horrek eskatzen du aldaketa soziala eta burujabetza uztartuko dituen herri bulkada indartsu edo sendo bat. Horrek aldi berean, hiru gauza behar ditu edo eskatzen ditu. Lehena, ezker subiranismoa edo ezker independentismoa krisi sozial eta ekonomikoari eman beharreko erantzunaren lehen lerroan egotea. Bigarrena, mugimendu eta borrokak edo mobilizazioak eta borrokak dagoeneko ugaritzen ari direnak, bai eta aldez aurretik herri honetan izan baziren, nolabait mugimendu egituratuak, mugimendu estrukturatuak, euskal eskalari eta nolabait narratiba subiranistari lotzea. Eta hirugarrenik eta azkenik, mobilizazio eta borroka horiek nolabait urtarriaren 30ean egin zan greba orokorraren eskutik edo hildo beretik izaera ofensiboa izatea. Bi zentzutan, batetik, burujabetzaren auziari dagokionez, burujabetzaren beharra nolabait planteatuta, mahai gaineratuta, esplizituki mahai gaineratuta ere, eta bigarrenik nolabait proposamen konkretuak ere mahai gaineratuz. Alegia, nolabait dagoenaren, estatu quoaren kritika egiteaz harago, egoera horri bai epe motzean, zein erdi eta luzerakoan aurre egin alizateko nahikoa zehaztasun izango duten proposamenak eta zentzu horretan eraldaketarako agenda konkretu eta zehatz bat mahai gaineratuz. Bukatzeko eta labur biltzeko, ezker subiranismoak edo ezker independentismoak behar du artikulatu narratiba bat gutxi asko honako elementuetatik pasako dena. Batetik, pandemia seinale bat da, esan bezala beste seinale askori gehitzera etorri dena, nabarmena da aldaketa bat behar dela, sakoneko aldaketa bat, errotiko norabide aldaketa bat, emaitza orain arteko berdina izango ez bada, eraldaketa hori edo aldaketa hori pasatzen da agenda konkretu batetik, eremu, baina nahikoa zehaztasun izango duen plan batetik, eta horretarako agenda hori, naiz plan hori, gauzatu ahal izateko burujabetza ezinbestekoa da. Erabakitzeko ahalmena, botere politiko hori ezinbesteko zaigu. Horrek eskatzen du gehiengo berri baten artikulazioa kaleetan eta instituzioetan. Hori nolabait esan bezala datozen urteetan dugun erronka politiko nagusia. Mila esker. Eskerrik asko Arkaitz. 300 lagundi gora gaude konektatuta momentu honetan, eta gure azalpenekin jarraituko dugu. Kurtso honetako plangintzaren zehaztasunak
oihanak azalduko dizkigu. Bueno, egunon guztioi, eta hau nola egiten da. Arkaitzek erronka politikoa handia jarri du mahai gainean, eta orain dagokiguna da erronka hori ikasturteko logikan, plangintza politikoan zehaztea. Guk ariketa hori nazio mailan egin dugu, plan eta plangintza konkretu baten baitan ikasturte honetan ditugun lehentasunak, helburuak eta zereginak zehaztu ditugu. Ardatzez ardatz, eta hori da gaurkoan zuekin konpartitzera gatozena. Autonomiatik burujabetzara ardatzean. Helburua bada gure ustez, azkenengo urteetan, nazio aitortza eta burujabetzaren aldeko eztabaida piztua egon dena indarrean jarraitzea. Horretarako beharrezkoa den herri bulkada indartuz. Ezinbestean gure esku dago zeregin horretan protagonismoa izango du. Batetik, hausnarketa burutzen ari duelako Arkaitzek aipatutako PNV-ren jarreraren aurrean bere hildoa eta bere norabidea nola berkokatzen duen, baina baita ere jarri digulako erronka nagusi bat ikasturte honetarako, 11 gara ekimena bera herriz herri hurrengo hilabetetan landu eta jorratu beharko duguna guk ere. Nafarroaren kasuan, Nafar burujabetzaren eztabaida piztu eta horren defentsa egiteragoaz ikasturte honetan, zehazki Nafarroa berri saltza herri ekimenaren bitartez, nun kasu honetan ekainean izango den Noaingo Gudaren 500. urteurrenaren data hartuta baliatu nahi dugun eztabaida politiko horretan eragiteko eta eztabaida hori zabaldu eta indartzeko. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionean bi elementu batetik, herri elkargotik lurralde kolektibitatera egin beharreko transizioan hausnartzen eta sakontzen jarraitu behar dugu. Jarraitu behar du mugimendu abertzale osoak eta bulkada sozialaren ikuspegitik baterak berak ere ariketa hori egin beharko egiten ibiliko da hurrengo hilabete eta urteetan, eta bestetik ezin ahaztu ikasturte honetan martxoan zehazki hauteskunde kantonalak izango direla. Ardatz honetan, gure ustetan badago egongo da inflexio puntu bat Euskal Herriaren ikuspegitik, nazio ikuspegitik importantea izango dena, eta hori aberri eguna da. Iaz sortutako herri dinamikari segida eman bazaiola uste dugu, apostu horretan indarra egin behar dela, eta azken finean nazio identitatearen eraberritzean indarrak eta apostuak egin behar ditugula. Bigarren ardatzean, Euskal Herrigintzan, gure helburua bada COVID-19ak azeleratuko dituen krisiei erantzuna eman eta hoien aurrean alternatiba sendoak eraiki. Hau da, erantzuna eta eraikuntza dikotomia horrekin apurtu eta helburua izango da Arkaitzek egin duen hausnarketaren ildotik, maila lokalean herriz herri eta ahalik eta esparru gehienetan dinamika eta borroka lokalak piztea. Erantzuna emanez momentuan ditugun arazoei, baina erantzun horien aurrean alternatibak eskainiz eta alternatibak eskainiz norabide batean, eta da burujabetza behar dugula benetan gauzak errotik aldatzeko. Gure ustetan, ikasturte honetan, eta ja ikusi da, azkenengo asteak mugituak izan direlako zentzu horretan, ikusten ditugu bereziki koronavirusaren ezaugarriengatik 4 lehentasun nagusi egongo direla. Alde batetik lan eta bizi baldintzen edo prekarietatearen aurkako ildoa, osasungintza, hezkuntza eta zaintza eremua. Horietan jadanik martxan daude zu txikiak, borroka handiak, badago herriz herri eta esparru ezberdinetan ildo ezberdinak martxan, eta ziurrenik lehentasun horietan indarra egiten jarraitu beharko dugu hurrengo hilabetetan. Ahaztu gabe, badirela ardatz estrategikoetan jadanik sendotuak dauden mugimenduak, mugimendu
feminista, pentsionisten mugimendua, euskalgintza eta beste batzuk nun noski ikasturte honetan ere beraien hildo eta dinamikak Euskal Herrian planteatuko dituzten eta zentzu horretan gure plangintzan ere jaso beharko ditugu, ez bakarrik hoiek indartzeko, baizik eta sustatu nahi ditugun eztabaida batzuetan ere ekarpena egiteko. Eta badago beste aukera bat, eta da koronavirusaren egoera honek lortzen du maila lokala privilegiatua izatea. Azken finean horrelako krisi bati herrietatik eta lokaletik erantzun handiak eman aldira, eta hori egitasmo komunitarioen bitartez posible da. Garaian eta aurreko ikasturtean prozesu herrigiletaz hitz egiten hasi ginen, hau da nola herrian dauden indarren bitartez udala, jendarte antolatua, esparru ekonomikoak, denen artean planteatzen zen beste eredu bat, beste erantzun mota batzuk egitasmo komunitarioen perspektiban, eta nola segurenik ikasturte honek erantzunak beharko dituenean hainbat esparrutan, nola posible dugun ahalik eta herri gehienetan horrelako egitasmoak martxan jartzea. Adibidez jartzeagatik, zaintza krisian dagoela esaten ari garenean eta zaintzaren esparruan erantzun gutxi daudela esaten dugunean, zergatik zaintza kooperatibak martxan jarri herrietan. Eta horrela beste hainbat esparrutan burujabetza energetikoa, elikadura burujabetza, herri hezitzaileak eta bar, eta bar, eta bar, eta bar. Hirugarren ardatza gatazkaren ondorioen konponbidea da. Hemen bi lan ildo nagusi izango ditugu. Lehenengoa, euskal preso, ieslari eta deportatuak etxeratzeko ildoa. Honetan, helburu nagusia daukagu. Parisi begira lan esparrua berrartzea. Madrili begira irekia dagoen aukera leihoa indartzen jarraitzea. Zertarako, azken finean, oraindik gaur egun indarrean dagoen salbuespen legedia bertan bera utz desaten behartzeko. Iaz hitz egiten genuen ofentziba oso bat jarri behar dugu martxan, ofentziba oso bat ikuspegi integral batetik. Gure ustetan baldintza hoietan gaude eta horretan indarra egiten jarraitu behar dugu. Sorturen funtzio eta launei dagokionean nagusiki sare eta bere dinamika herritarra indartzen. Eta bigarren lanildoa memoria eta errelatoarena da. Agerikoa da batzuk errelato bat inposatu nahi digutela. Ez soilik ezker abertzaleari, baizik eta herri honi. Inposatu nahi digute errelato bat non gatazka politikoa bera ukatzen den, Euskal Herriaren existentzia bera ukatzen den. Eta esaten duguna da, errelato bakar horren inposizioari aurre egin behar diogula, eta ezker abertzaleak ere, ezker independentismoak baduela ardura handi bat horretan, eta ikasturte honetan urratz berriak eman behar ditugula. Bi norabidetan, alde batetik, gure errelato propioa gure memoriaren defentsa eginez, iraiaren 27 hemen gertu daukagu, zein herriz herri egin daitezkeen lanketen bitartez, baina bestetik ere errelatoaren indarra eginez. Eta adibidez ikasturte honetan, abenduan Burgoseko prozesuaren 50. urteurrena izango da, eta ariketa litzateke nola baliatzen dugu adibidez urteurren hau, benetan herri honetan gertatu dena, herri errelato hori sikiera mahai gainean jartzeko. Azkenik, laugarren ardatzean, ezker independentismoan helburua argia da, eta da ezker abertzalea, eta oro har ezker independentismoa indartzen jarraitzea bi norabidetan. Batetik, hurrengo hamarkadan gai izan gaitezen herri honetako Euskal Herriko instituzio nagusienak gobernatzen, eta bigarrenik gure egitasmo ezkertiar eta nazionala benetan hegemonikoa bilakatu dadin Euskal Herriko lurralde guztietan. Ikasturte hau berezia da, antolakunde guztiak kongresuetan murgilduta gabiltza edo ibiliko gara, horretan ez naiz gehiegi sartuko Nuriak ondorenean aipatuko duelako, baina lab ernai sortu eta atzebildu guztiak kongresuen logikan arituko gara aurten, eta Ipar Euskal Herriari dagokionean
abiatu dute, edo abiatzear dute hurrengo egun asteetan eztabaida estrategiko sakon bat. Azken finean, azkenengo hamarkadetako bilana egin, egun sortuak diren aukerak eta egoera ondo aztertu, eta mugimendu abertzalea hurrengo urte luzeetarako planteatzen duen norabidea finkatzeko unean gaudela iruditzen zaigu. Beraz, gure plangintza politikoan Ipar Euskal Herriko eztabaida estrategiko hori lehentasun osoa hartuko du. Eta azkenik, trebakuntza eta plan feminista erdigunean kokatu ditugun heinean, ikasturte honetan ere, bi esparru horietan urratz eta zeregin ezberdinak izango ditugu. Beraz, hemen saiatu gara konpartitzen plangintza nazionalan jasotzen ditugun lehentasunak, zen esan gabe geratu dira beste eta beste hainbat elementu, baina bai lehentasun horiek, baina gero herrietan zer. Herrietan, iruditzen zaigu, ariketa hurrengo egunetan egingo dugu, herriz herri, eta herrietako plangintzak zehazten, eta bakoitzaren errealitatetik eta diagnostikotik abiatuko bada ere, iruditzen zaigu herri guztietan minimo landu beharreko 3 lehentasun izango ditugula. Lehena, krisiei erantzun hori artikulatzea. Eta leheno, esan dudan bezala, herri bakoitzaren errealitatetik, dagoen jadanik piztuak dauden borroka eta hildo hoiei begiratuz, berriak piztuz, bakoitzak gure plangintza propioa egin beharko dugu. Bigarren lehentasuna, euskal preso, ieslari eta deportatuen hildoa. Honetan, gure zeregina herrietan izango da sare indartu eta sareren dinamika indartzea. Ez soilik sarek planteatzen dizkigun dinamika nazionaletan, baditugu batzuk gertu, baizik eta horretaz gain, herriz herri eta auzoz auzo planteatu aldiren dinamika propio alik eta gehien eta indartzuenak. Eta 3. lehentasuna kongresuak. Kasu honetan, nagusiki sortu eta H Bilduren kongresua. Sorturen ikuspegian prestaketa ikuspegi batetik, baina H Bilduren kongresua ikasturte honetan burutuko denez, hori izango da herri guztietan lehentasun bat. Ez bakarrik kongresuan parte hartzea, baizik eta kongresu horretara alik eta indar gehienez iritz gaiztezen, nola egiten dugun H Bildu gaur egunetik indartzea herrietan. Izan mahai politikoak osatzen, batzarrak indartzen, eta bar, eta bar. Eta beraz, hori da gaur pixkat, zuekin konpartitu nahi genuen ikuspegia. Honen aurrean, sortuko militante hori zer dagokigu. Indarrak saretu, elkar elikatu, eztabaidatu eta guztion artean prozesu politikoa, prozesu independentista gure esparruetatik indartzen jarraitu. Azken finean, Euskal Herriaren erritmoa bizitzen jarraitzea dagokigu. Así que ánimo. Eskerrik asko Oiana, eta azalpen hauen ostean berba hartzeko tartea zabalduko dugu, eta lehenik aste honetan eskualdeetan egindako ariketetan jasotako ekarpenak botako ditugu. Ikuste deula momentua identifikatzea egokia izango gala eta gai izango gala olatu sozial herritar hori sortzeko lekuan leku formaz berdinak hartuko dituna, baina gero horrek bueltan eskatzen duen proposamen politiko konkretu akiteak orduan, gaitasun hori izango deun, eta ez baldin badakau, dan gaitasun falta batik edo ambizio edo ausardia falta batik. Gaur kontan hemen Goierrin elkartu gara, gure revisioa egiteko batzarran ingurun eta gure artean komentatzen ditu gena herri ezberdinetan arazok ikusten diala jendea elkartzeko eta mobilizatzeko, baina hau gauza orokorra da gizarte honetan, ezkerreko arazo bat bakarrikan. Hor komentatzen ditu gara marean hasi baten erdin, igeri ikia marean kontra zaila dela eta batzutan duztea hobea dela, baina
aldeko olatu izaten dira baita ere, eta gai ezberdinetan tokatzen zaigula nun etorriko dian aurre ikustea olatu horiek, aldeko olatu horiek, eta arraunen harrapatu gaitzala, ez? Olatu une horietan. Beraz, horri ekiteilue tokatzen zaigu momentu honetan. Aldi beren, iruditzen zaigu, Euskal Herri kontzeptuari ere ekin beharko geniokela, eta horri eutsi. Atera dugun ondorio nagusiena da, herrietan da kagun baliabide urriak kontutan harturi, nola landuko ditugu Euskal Herrigintzako arlo nagusienak. Haupa, egunon. Euskal Herriko txoko ezberdinetan jardun politikoa aurrera eramateko prozesuak eta ritmoak tokien tokikoak izan behar direla kontuan hartuta, ezkerraldetik hirigunei begirako plan bereziak diseinatu behar direla eta horiek dinamika konkretuen bidez martxan jarri behar direla hausnartzen dugu. Eskerrik asko, zuen ekarpenengatik, Arkaitz, Oiana, zuen txanda. Bai, lehen galderari edo erantzunez, esan ambizio faltagatik ez dela. Gehiago lotu dakioke, orain artean behar bada arlo horretan edo eremu horretan izan dugun ezintasunari. Onartu behar baitugu, lehen esan dudan bezala, azken urte luzeetan arreta, gehiago kokatu dugula burujabetzaren edukiontzian edo edukitzailean, alegia marko juridiko politiko, burujabe baten aldarrikapenean eta ez horren beste edukietan. Onartu behar dugu, orain artean bederen, utxune handia izan dugula burujabetzaren edukiez ari garela. Gaur delako eguna, oraindik ere, ezker subiranismoak edo independentismoak esaterako ez daukana, behar bezain zehaztua euskal pensio sistema baterako proposamena. Edo sindikalismoak ez daukana behar bezain zehaztua esaterako euskal langileen estatutu bat, edo lan harremanetarako euskal esparruaren nolabait zehaztapena edo definizioa. Hortik abiatzen gara. Baina esan dugun bezala funtsezkoa da, ezinbestekoa da, baldin eta lortuko badugun, gehiago bizi dugun egoeran ezker subiranismoaren egitasmo hori hegemoniko bilakatzea, bada nahikoa gaitasun, izatea eta nolabait garatzea, esan bezala behar besteko zehaztasuna, egingarritasuna eta erakargarritasuna izango duten proposamen horiek egiteko. Edo nola ere uste dugu, eta gauzak bere terminoetan, termino justuetan baloratzearen azken urte hauetan aurrera urratxe importanteak egin ditugula, bai herri mugimendu ezberdinek, hor esaterako karta sozialaren eskutik edo sindikatuen eskutik joan den urtarriaren 30ean esaterako nahikoa, zehaztasuna, ez zuten proposamenak mahai gaineratu zirelako, beste horren beste esan daiteke, mugimendu feministaren azken urteetako nolabait mobilizazioez, horiek ere, balio izan dutelako agenda argi eta konkretu bat mahai gaineratzeko, aldaketa konkretu eta nahikoa nolabait zehatze batzuk mahai gaineratzeko, eta azken batean EH Bilduren kasuan ere esango dugu aurreratzen ari garela. Duela urtebete eskas, pixka bat gehiago, aurkeztu zuen esaterako estatus politiko berri baterako proposamen oso zehatza, eta oso aurreratua, innovatzailea. Eta berriki mahai gaineratu du esaterako pandemiaren ondorio sozial, sanitario eta ekonomikoei ere aurre egin ahal izateko jaiki plana, emergentzia edo talka plan bat oso zehatza eta nolabait nahikoa zehaztasunez duten proposamenez ornitua. Aurrera begira, datozen hilabete eta urteei begira, hori bai, ezker subiranismoak eta kasu honetan EH Bilduk, mahai gaineratu beharko du lehen esan bezala, eskaintza politiko, estrategiko eguneratua. Azken batean, eremu ezberdinetan, bai ala bai jorratu edo egin behar ditugun, transizio horietarako eta azken batean transizio subiranista edo eraldaketa subiranista, handi horretarako herri honek behar duen plana. Eremuz eremu, nolabait proposamen konkretuak mahai gaineratuta gaurdanik bide hori egiten hasi ahal izateko.
Laburbilduz, egia da, eremu horretan oraindik orain handicap importante bat daukagula, edo hutsune importante bat, baina dagoeneko prestatzen ari gara, nolabait horixe, aipatutakoen moduko proposamenak mahai gaineratu ahal izateko, eta zentzu horretan esandakoa, ezker subiranismoaren egitasmo horri nahikoa erakargarritasun, zehaztasun eta gauzagarritasun emateko. Nik igual beste galderei erantzunez gehituko nuke, aipatzen da, olatuak etorriko dira eta prest egon bar garela, nondik etortzen diren, eta horrekin ados gaude, interbentzioan ez dut aipatu, baina planteatzen dugun erantzunaren logika zerikusi handia dauka 2008an gertatu zena eta egin ez genuenarekin, eta da garai horretan mareak sortu ziren eta ezker abertzalea pixka bat hankamotz harrapatu gintuen, justo honetan horretaz hitz egiten ari gara, ez? Ez bakarrik olatuak nondik etorriko diren aurreikustea, baizik eta ahalik eta Euskal Herriko olatu gehien sortzeaz ari gara, eta guk egia da hemen lehentasun batzuk markatu ditugu, zehazki 4 lehentasunetaz hitz egin dut nik, baina horrek ez dukentzen herrietan edo beste hainbat esparrutan sortu diren edozein zu txiki hoiei ez diegula begiratu behar, ez? Atzo eskualdeko bilkura batean egon nintzen, da garraio publikoa kendu izanagatik hainbat gazte mobilizatzen hasia direla, eta horrek sortu duena herrian hitz egiten zidaten, ez? Lehentasun guk sortutik markatuta baino, herrietan sortuko diren egoerak markatuko dizkigute lehentasunak, eta egia da gai asko dira, eta beste galdera bati erreferentzia eginez, ez? Baliabide gutxi ditugu eta nola egin esparru guzti horietan eragiteko, iruditzen zait, baliabide asko ditugula. Azken finean, gure baliabidea gure militanteak direlako, ez? Eta militante, milaka eta milaka militante ditugu Euskal Herriko esparru guztietan lanean, esparru guztietan militatzen, borrokak irekitzen, gehiago da nola garen gai militantziarekin sareak sortzen, hausnarketa horiek konpartitzen, lan ideologiko bat egiten, ez, azken finean nola ulertzen dugun momentua, burujabetza prozesua nola garatzea ikusten dugun, eta zentzu horretan milaka eta milaka komunitateko kide horiekin sare lana eta zaintza lana egiten dugun. Eta gero aipatu da, ez dakit, arkaitz bestela, aipatu da hirigunena, arrazoi osoarekin, Soardian horren inguruan aritu ginen, eta hausnartu genuen hiriguneek horrelako hausnarketa propioak eta berezituak behar zituztela, onartu beharra besterik ez zaigu geratzen azkenengo urteetan, horretan hutsune bat izan dugula, eta ea gai garen, eta horretan saiatuko gara hurrengo hilabetetan, eta kongresuaren perspektiban sikiera eztabaida hori ematen, eta korapilo hori askatzen, beraz, etzeko lanetan apuntatua geratzen da. Kaixo, hau da Donostiko eskualdetik egiten dugu ekarpena. Indarmetaketa burujabetzarantz norabidetu nahi izaten dugu, eta horrek askotan bateratzea mugatzen du. Horregatik, honek barnetik burutzen dugun lanaren ondorio izan behar du batetik, eta lan ideologiko eta proposamen materialen ondorio bestetik. Horrez gain, proposamen horietan sektore prekarizatunen beharrek ikusgarretasuna gal dezakete behar orokorren mesedetan. Beraz, horiek subjektu aktibo bilakatuz, euren beharrei zentralitatea eman beharko genieke indarmetaketaren ikuspegian. Mila esker, eta aurrera. Kaixo, Maitane naiz, Garezkoa, eta Lizarraldeko makroan hainbat gai atera ziren, haien artean sozioekonomiaren gaia,
Eta, ekainean erabaki genuen bezala, orain momentu honetan sozioekonomia lehentasunezko gaia da, eta gure zalantza da, ea nola uztartuko dugun hezkuntzarako, lan eta enplegurako, zaintzarako eta osasungintzarako borrokak burujabetzaren aldeko borrokarekin. Hau da, nola uztartu Euskal Herrigintza autonomiatik subirautzarako borrokarekin. Mila esker, agur! Egon gara Bilboko bilera egiten eta pare bat zalantza planteatu zaizkigu. Horietako bat izan da zelan lotu burujabetzaren ideia metropoliekin edo Bilbo handian bizi dezakegun errealitatearekin. Azkenean zelan zailtasunak izan ditugun agian kontzeptu hori garatzeko modu sakonago batean eta jendeak ulertzeko burujabetzak bere zentzu sakonean zer esan nahi duen, zentzu horretan. Eta beste aldetik, pentsatzen dugu igual, sakonago baten hausnartu behar dela aliantzak norekin egin behar ditugu, ez? Egia da, estrategia markatu behar dugu, helburuak, ez? Norantza goazen zehaztu behar ditugu, baina baita ere zehaztu behar dugu norekin egin nahi ditugun helburu horiek. Baditugu hor adibideak, poskarta soziala edo presoen gaia, ez? Eta jakin behar dugu, ez, atal bakoitzean norekin egingo dugun, ez, bide hori, rekorrido hori norekin egin behar dugun eta aliantzak norekin egin behar ditugun. Uribe Kostako sortutik estrategiko hau dan gai bat ekarri nahi dugu. Euskal Herritar berrien kolektiboarena, etorkinen kolektiboarena. Arretan dia jarri behar diogu gurean bizi diren hainbat etorkinei, baina krisi ekonomiko mundial honen baitan egonda uste dugu mugimendu migratorioak handituko direla eta gurera hainbat pertsona etorriko direla bizitza berri edo beren hobe baten bila. Beraz, mila koloredun Euskal Herri bat sortzeko, ezkertiar ikuspuntutik eta ultraeskuindar mezuari aurre egiteko beharrezkoa da gai hau ondo jorratzea. Barkaitz, Oiana. Bai, a ber. Igual lehen bi galderak uste dut zirela, ze hor uste dute, koinzidentzia handia zegoela, ez? Hausnarketan edo mahai gaineratzen zuten kezkan, ez? Eta zan nola egin dezakegula edo nola egingo dugun, ez? Pixka bat, borroka, aldarri, sozioekonomiko ezberdin horiek burujabetzaren nolabait aldarriarekin uztartzeko, horretan egin dugulako indar. Eta uste dut lehen hausnarketa edo ekarpenak ematen zuela gakoa. Burujabetza nolabait egiteko edo modu asko dago, alegia, soberanistak egiteko ez dago modu bakarra eta desde luego modu edo bide bakarra ez da etengabean burujabetza edo Euskal Estatua edo independentzia hitzak errepikatzea, ez? Horiek nolabait askotan errepikatuagatik bestela esan da ez dugu zertan, ez? Subiranista edo independentista gehiago egin. Zalantzari gabe behar da nolabait subiranismo edo independentismo esplizitua, ez? Egingo duenik. Alegia behar da, ez? Aldarri hori termino esplizitoetan mahai gainean egon dadin, eta horretarako dira importanteak, zalantzari gabe sortu edo ezkera abertzalea bera, EH Bildu, edo gure esku dago, bezalako eragile sozialak, egin batean, zein bere neurrian, baina egiten duelako, subiranismo edo independentismo esplizitu bat, alegia, mahai gaineratzen duelako esplizituki, nolabait aldarri hori. Baina esan, egoera honetan, akaso, subiranista edo independentista gehiago, egin ahal izango dugula implizituki. Eta hori da, pixka bat, lehen planteatzen genuena eta Donostitik modu batean edo bestean iradokitzen zena. Azken batean, esan bezala, implizituki ere subiranismo independentismo asko egin daitekelako. Udalgintza esaterako. Udal batean, EH Bildu nolabait agintean dagoenean, eta herrikide gehienen nolabait aldeko politikak burutzen dituenean, modu batean edo bestean, subiranismoa lantzen ari da.
frogatzen ari delako ezker subiranistaren egitasmoak erantzuten diola hobekien nolabait herrikideen beharrei, interesei eta aspirazioei, ez? Eta gauza bera esan daiteke gainerako instituzioetan egiten den lanaz, ez? Beraz, oro har, instituziogintza herrigilea, ez? Bereziki udalgintza herrigilea bada termino implizituetan edo implizituki subiranistak edo independentismoak egiteko bitarteko bat. Edo estela esan da, subiranismoaren eta independentismoaren oinarri soziala zabaltzeko bide bat, ez? Aurrera begira ere, horretan nolabait egin behar dugu indar, edo horrek behar du lehentasunetako bat, ez? Instituziogintza herrigile hori. Azken batean frogatzea, esan bezala, gu garela, ez? Ezker subiranismoa dela egoera honetan, krisi egoera honetan ere, erantzunik eraginkorrenak mahai gaineratzen dituena. Bigarren zeregin bat edo elementu bat ere oso importantea. Esan bezala, subiranismo edo independentismo implizitu horretarako. Eta da, dependentziaren kosteak. Hau bada zerbait, arlo guztietan eta etengabean egin beharra dagoena edo egiten saiatu behar duguna. Izan hezkuntzaren problematikatik, izan mugimendu feministatik, izan pensionisten borrokatik, izan aipatu dudan nolabait instituziogintza herrigiletik, izan nolabait sozioekonomikatik. Etengabe mahai gaineratu behar dira, azken batean burujabetza faltaren, edo bestela esan da, Espainiar eta Frantziaren estatuekiko menpekotasunaren ondorioak eta kosteak. Horrek ere, zeharka, elikatzen duelako eta elikatuko duelako ezker subiranismoaren edo ezker independentismoaren egitasmoa. Eta azkenik, hirugarren elementu bat, nolabait subiranismo, independentismo implizitu hori jorratzeko. Eskala. Simpleki esan da. Mugimendu feministak edo pensionistak edo gazte mugimenduak bere jarduera, bere mobilizazioak, bere deialdiak nolabait euskal eskalan kokatze hutsarekin egiten ari da. Nolabait subiranismoa egiten ari da ez Euskal Herria, nazioa herria nahi baldin bada. Eta hori ere oso importantea da. Horregatik aipatu dugu ez sarreran saiatu behar dugula, ez? Egoera honetan piztuko direnez borroka eta mobilizazio berri horiek ere euskal eskalan ez lekutzen eta egin batean estatuetan ez sor daitezkenen gandik edo bereizten, ez? Hoixe, nik uste dut lehenengo bi ekarpenak ere norabide horretan zijoazela. Horixe erantzuna edo ekarpena. Bai, igual Bilboko kideen galderen bueltan, lehenengoan aipatzen zuten kezka, ez? Aipatzen duzue kezka pixkat metropolia eta burujabetzaren arteko uztarketa horretan iruditzen zait, Arkaitzek bere erantzunetan klabe nagusi batzuk eman ditu, ez? Eta beraz ez naiz gehiegi errepikatuko. Egia da hiruguneak badirela garrantzi estrategikoa duten guneak gure proiekturako eta zentzu horretan planteamendu berezitu bat egin behar da. Horrek ez du kentzen, Arkaitzek aipatu bezala, ez? Gehiengo abertzalea edo gehiengo independentista ez dagoen espazio handietan burujabetza segurrenik hurrengo urteetan behar materialetatik eta jendearen behar eta arazo eguneroko arazoetatik egin beharko diogula erantzuna eman, ez? Azken finean aipatu den bezala Bilbon egon aldiren bizibaldintza prekarioak, lan gatazkak, hezkuntzarekin, hezkuntza komunitatean arazoak, osasungintzan, euskalgintzan, guzti horiek ere existitzen dira eta nola egiten dugun komunitate guzti horiekin lanketa bat beraien beharrei erantzuteko, baina behar hori ere burujabetzaren logikan kokatzeko, ez? Etengabe aipatzen ari dugun bezala, erantzunak izango badirelako gauzak aldatzeko Euskal Herritik Euskal Herrira izan behar direlako, ez? Eta gero aliantzena ados jakin behar dugu, nik uste dut, esparru ezberdina dira, esango nuke presoen esparruan aliantzak, oro har esango nuke aliantzak egin beharko ditugula, alik eta gehienekin, nagusiki jendartearekin eta herritarrekin, eta batez ere, adostasun minimoetara iristeko gai garen gaietan. Esan nahi dut, presoen esparruan
adostasun gero eta zabalenak eta aliantzak gero eta zabalenak bilatzen gabiltza azkenengo urteetan, ulertuta presoen afera ezker abertzaletik haratago herri honen afera dela eta herri ikuspegitik erantzun bazaiola. Beraz, Euskal Herrian eta Euskal Herrikoak diren eragile alik eta gehienekin eta herritar alik eta gehienekin egin nahiko genuke aliantza hori. Eta berdin esparru sozialean guk badugu proposamen zehatz bat, eta hori ez dugu izkutatuko, eskerrekoa da, burujabetzaren norabidean kokatzen dena, baina norabide horretan aurkitu alditugun herritar eta eragile politiko, sindikal eta nagusiki sozial guztien artean lortu aldiren aliantzak eta batera jotzeak onurak eta gure prozesuaren indartzea bakarrik ez dute ekarriko, ez? Beraz, horretan indar egin behar dugu ere, urtarriaren 30-ko greba horren adibide handia izan zen eta espero dezagun hurrengo hilabetetan ere horrelako elkargunerako une edo momentu ezberdinak egotea. Bai. Igual, bai. Bota, ez. Bukatu zu? Ez, geratzen zitzaigulako, bain konturatu naiz, azken galdera bat uste dute Uribe Kostatik, ez, bota dutena. Bai, esan erabat ados gaudela, ez, planteatutako hausnarketarekin, ez. Nik uste dut batetik, eta hala aitortu behar diogu gure buruari, ez. Migratzaileen gaiarekiko eta anistasunaren gaiarekiko ezker abertzalea egin batean garaian bederen aitzindari izan zela, ez. Aspaldi xamar esan zuelako nolabait euskal herritar direla, Euskal Herrian lan edo eta bizi diren guztiak, ez? Eta noski hartarako borondatea edo nahia duten guztiak, ez? Baina egia da, bide horretan nolabait urrats berri bat egin beharra dagoela, edo bestela esan da, hori ez dela inondik inora ere aski, ez? Esan beharra dagoelako, argi bezain garbi, Euskal Errepublika eraikitzeko guztiak ere nolabait ezinbestekoak direla edo ezinbestekoak garela. Eta guztiak horretan noski izan ez, 60. edo 70. hamarkadan, bereziki Espainiar estatutik ez, izan berrikiago ez, 2000. urte horren bueltan eta hortik aurrera ez, beste nolabait herrialde batzuetatik herri honetara ez, etorri diren herrikide ez, horietaz guztietaz ari gara ez. Horiei guztiei nolabait zuzendu behar diegun mezua da horixe, nolabait guztiok ere ezinbestekoak garela, eta guk bederen guztiokin kontatzen dugula eta guztion artean eraiki nahi dugula berdinen eta libreen Euskal Errepublika hori ez. Zentzu horretan ukaezina da, eta hemen autokritika, gaur-gaurkoz gure mugimenduak edo gure mugimenduaren baitan ez dagoela edo ez daudela inondik inora ere ordezkatuta errealitate hori ez, gure gizartearen nolabait anistasun hori ez. Eta zentzu horretan badugula zeregina ez. Baita hausnarketa edo dekoloniala landu, jorratu eta barneratzeari dagokionez ere ez. Guk Euskal herritarrek ez pairatu dugulako eta pairatzen dugulako oraindik ere estatuen ez, Espainiar eta Frantziar estatuen kolonialismo hori, zaharra zein berria, baina onartu behar dugu nolabait guk ere parte hartu dugula ez, beste herri batzuekiko nolabait kolonialismo horretan ez. Horrek, nik uste dut, eraman behar gaituela autokritika bat ere egitera, nolabait gure jarrera ez, zentzu horretan ere errebisatzera, eta ezela urratsak egitera gure mugimenduan ere gaur-gaurkoz Euskal Herrian, gure gizartean, Euskal Herritarren artean izan baden anistasun hori behar bezain nolabait ordezkatua egon dadin. Esan, bukatzeko, zentzu honetan, urrats batzuk bederen esmatekotan garela, batetik hausnarketa bat egin nahi dugulako gai horren bueltan, dekolonialismoaren eta dekolonialitatearen bueltan, eta bestetik urriaren 12an dagoeneko prestatzen ari garelako dinamika aktivista propio horren baitako ekimen bat, norabide horretan ekarpen bat eta aurrera urrats bat egin nahi duena.
Bueno, iruzkinetan ere izan ditugu zuen ekarpen, iritzi eta galderak, eta botako ditut. Saul Arangibel eta Oian Ataunek Nafarroatik aliantza politikoei eta kalea berreskuratzeari buruzko hausnarketa eta galderak helarazi dizkigute. Nafarroan Ezker Abertzalea motorra izan zen UPN erregimena Nafar gobernu, udal nagusi zein instituzio nagusietatik kanporatzeko. Aldaketaren legegintzaldian ez genuen jakin. Ez genuen artikulatu kalea aldaketaren alde sakontzeko eta erregimenaren oldarraldiaren aurka defendatzeko. Gaur egun, gobernutik kanpo gaudela, zer egingo dugu? Nola artikulatuko dugu kalea jendartearen beharrei zuzenduta dauden politikak baldintzatzeko? Gaitasuna badugu, gobernutik kanpo gaudela errazago dugu, PSN geroa bai eta alduguren aurka egiteko aukera dugu. UPN itzultzeko arriskuarekin aurre egiten dugu, baina gaur egungo gobernua baldintzatzeko eta giltza dugula uste dut. EAen aliantza politikoak berrikusteko beharra ikusten bada, Nafarroan aldaketaren blokearen porrotaren ondoren, bereziki aldugu eta izquierda eskerra emaitzen ondorioz, zein da Nafarroan eztabaidatzen hasi behar dugun aliantza politikaren gaineko norabidea. Asier Calderón eta Asier Ortiz de Gineak errelatoari buruzko hausnarketak partekatu dituzte. Gatazka narratibaren inposaketa adibide bat. El Correok COVID radar delako aplikazioaren atzeratzea euskarari leporatzea. Kontakizunaren bataia ertxikilotzen zaio nazio egiten gaituzten zutabei, aktiboei, ez soilik ondorioei, pasiboei. Errelatoa sektore batzuen aldetik, bertze esparru batzuetan lantzen hasia da, kontsumo erraza eta masiboko tresnen bitartez, telesaiak adibidez. Horreri erantzun egokia emateko planteamentuak ezinbertzekoak direla. Inigo Esnaolak sorturen erreferentzialtasunari buruz. Arrazoi, Ezker Abertzaleko militante asko daude batean eta bestean lanean, gai oso zehatzetan, baina sortu moduan herrietan erreferentzialtasuna lortzeko arazoak ditugu. Erreferentzialtasun hori lortzea ezinbestekoa dela uste dut, naiz eta aurten pausoak eman direla iruditu. Erreferentzialtasun hori lortzeko ezinbestekoa dela uste dut sortuk deitutako ekimen zehatzak egotea, desobedientziaren inguruan eta kalean. Epika horrek emango dio erreferentzialtasuna, herrietako taldeak indartzeko. Uste dut hori dela oinarria. Kale ekimena horietan aurrera pausoak aurre ikusten dira? Oiana, Arkaitz. Bai, bueno, lehen bi galderekin, uste dut bi zirelako, edo bi ekarpenekin, batak zioen, hori zein behar duen, Nafarroan aliantza politika berriaren, edo aliantza politikaren norabidea, nik esango nuke EAeko berdina, eta lehen esandako hori. Nik uste dut gainera, pixka bat orain, PNV-ri buruz, eta oro har PNV-rekiko dialektikari buruz, egin dugun hausnarketarekin hurbildu egiten dela, egin batean eremu horretan, EAen eta Nafarroan egin beharrekoa. Behar bada, orain arte ez bezala, edo azken urteetan ez bezala. Helburua berdina da, eta da, esan dugun bezala, artikulatzea, aldaketa sozialaren alde dagoen gehiengo bat, eta gehiengo hori termino subiranistetan nolabait dekantatzea. Hori aliantza politikara itzulita. Zer esan nahi du? Esan nahi du guk nolabait aliantza bat eta bakarraren aldeko apustua baino, aliantza politika aldakor eta asimetriko nahi baldin bada baten aldeko apustua egin beharko genukeela. Alegia, unean, gaiaren arabera, edo kojunturaren edo abagunearen arabera, batzuekin zein besteekin, nolabait izan beharko genukela gai akordioak egiteko. Beti ere, helburu bakarra, buruan edo gogoan, eta da, ezker subiranistaren, nolabait posizio politikoa indartzea, eta azken batean ezker subiranismoaren, ezker independentismoaren egitasmoa elikatzea edo indartzea. Nafarroan konkretuki eta behar bada bigarren ekarpenari edo zalantzari helduta. Uste dut jarraitu behar dugula
erregimena pitzatzen, edo erregimenean bai nolabait aldaketaren, legegintzaldian, baino baita ere legegintzaldi honetan, sortzea eta zabaltzea lortu genuen eta lortu dugun pitzadura edo arrakala hori zabaltzen, eta jarraitu behar dugun nolabait azken batean hori, mahai gaineratzen aldaketaren beharra, alegia bai PNV-ek, baino baita ere, kasu honetan, Nafarroako bere suzedaneo horrek, edo bai PNV-en erregimenak nahi baldin bada, eta Nafarroako bere suzedaneo horrek ordezkatzen duen egitasmo, neoautonomista, eta egin batean kontserbadore, horren aurrez aurre alternatiba eta aldarri subiranista eta aurrerazale bat proiektatzen. Eta horretarako, horixe, esandakoa, unean batzuekin zein besteekin, beti ere helburu bi horiek nolabait gogoan. Nik igual errelatoaren inguruan egiten den hausnarketarekin ados gaude, azken finean igual hitzartzean gehiago lotu gara gatazkaren ondorioi, baina azkenean irakurketa egiten dugunean etzaiak edo alde batek relato bat inposatu nahi duela, inposatu nahi du, esan dudan bezala, Euskal Herriaren existentzia bera izkutatuz edo ukatuz, eta hor eman da El Correoko adibidea, baina beste batzuk ere badaude etengabean, Euskaldunon privilegioetaz hitz egiten dutenean, kupoaz hitz egiten denean, edo bestelako eredu instituzionalaz hitz egiten dena, edo bestelako gaietan, nun azken finean Euskaldunon historia bera ukatu nahi duten, eta ez soilik ezker abertzalearen borroka. Eta egia da, egoerak eta horri aurre egitea esango nuke zaila dela. Alde batetik, etzaiak baduelako botere asko, botere politiko eta ekonomiko asko, eta beraz bere relatoa inposatzeko baliabide bitarteko eta elementu asko ditu guk ez ditugunak, eta hitz egiten zan telesaietaz, eta, iruditzen zaigu ezker independentismoak ere gai honetan tresneri berriak jarri behar dituela martxan, eta hausnarketa batzuk egin, esparru horretan indar handiagoz eta eraginkortasun handiagoz, herri lehen aipatzen genuen, errelato hori martxan jartzeko jakinda, zaila izango dela, azkenean gu konpartitzen saiatzen ari garen errelatoa izidarazia delako erreprimitua ez denean. Orduan, horretan saiatuko gara eta aurrera egingo dugu horrekin. Bazen beste galdera bat ere, sortuk nolabait ekimen propioak, egin beharra edo ekimen horiek bidarkatu beharra planteatzen zuena. Esan ados gaudela, gauza bat da garaian, ardian hala erabakita eta zuzena delakoan gaude, gauza bat da, berriro diot, nolabait protagonismo handiena, medioetan, eguneroko eztabaida politikoan eta Euskal Herria bilduri, edo Euskal Herria bairi, Ipar Euskal Herriaren kasuan ematea, eta beste bat, sortuk gutxieneko proiekzio bat ere behar duela, azken batean sortuk ere parte hartu behar duelako, eztabaida politikoan. Garaian, erabaki genuena izan zen, parte hartzeari, edo nola ere, izango zela, mugatuagoa, puntualagoa, eta hori bai, kualitatiboagoa. Horretarako, tresna nagusia da dinamika aktivista propioa, eta ikasturte honetan hain justu egin nahi dugu nolabait ekimenen biderkatze bat. Barkatu, abisua jasotzen ari gara, arazo teknikoak omen, asko abisatu diguzue moztu egiten dela, beraz, tartetxo batez arazo hauek konpontzeko moztuko dugu emanaldia eta segituan jarraituko dugu, bai.
Bueltan gara berriro lagunok, ea oraingoan hobeto joaten den konexioa eta Arkaitzu zinen erantzuten azken galderari, sorturen erreferentzialtasuna. Galdera zela, ea sortu aurrikusten duen, lanurte politiko honetan, dinamika aktivista propioa esaten diogun, horren baitako aurrera urratsik, bestela esan da, bere zigilupean egiten dituen ekimen horien edo deialdi horien biderkatzerik. Eta erantzuna da baietz, hain justu norabide horretan, aritu garela lanean azken hilabeteetan, eta ikasturte honetan edo lanurte politiko honetan jauzi bat ere egin nahi dugula. Alegia, gisa horretako ekimen gehiago eta askotarikoagoak egingo ditugula. Edonola ere, eta sorturen erreferentzialitatea edo lantzeaz ari garela, esan beharra da bi gauza, bata garaian erabaki genuela, eta gure ustez ondo erabaki ere protagonismo handiena, eguneroko nolabait eztabaida politikoan EH Bilduri edo EH Bairi eman behartzaiela, eta horrek ez duela kendu behar, nolabait ere sortuk, gutxieneko presentzia bat izateko, puntualagoa, kualitatiboagoa, eta hori bilatzen dugu besteak beste dinamika aktivista propio horren baitako ekimenekin, eta bigarren gauza bat, eta da erreferentzialitatea edo erreferentzialtasuna ez digula soilik horrek ematen edo horrek emango. Alegia, gure zigilupean edo modu esplizituan guk egiten ditugun deialdi edo mobilizazioak. Erreferentzialtasuna emango digu ere, eta ematen digu ere, azken batean borroken, lehen lerroan egotea, eta gure kidegoarekin, eta ez soilik gure kidego guztiarekin, gure komunitatearekin, baizik eta oroar, antolatutako jendartearekin, zuzeneko harremana edukitzeak. Sortuk erreferentzializatu ahal izango du bere burua, baldin eta frogatzen baduen, batzuentzat, alegia gure komunitatearentzat, gure kidegoarentzat, zein gainerakoentzat, gutxieneko sensibilidade sozial bat duen nolabait jendarte horrentzat, funtzionala dela, eta azken batean ekarpen bat egiten diola. Tarte gehiagorik ez badugu ere, jasotako ekarpen galdera guztiak erantzungo ditugu hurrengo egunetan. Eskerrik asko zuen ekarpenegatik. Eta orain, kongresu prozesuaren azalpena egingo digu Nuriak. Egun on guztioi, lehengo ekaineko 20an burutu genuen nazio batzarrean, abian genuen kongresu prozesua izostea erabaki genuen, sustean harrapatu gintuen pandemiak hankasgora jarri baizigun aurreikuspen oro, baino hilabeteak pasa diren honetan, egoera luzatu daitekenaren aurreikuspenez ere, egoera berrira egokitu eta gure jardun politikoa, bai barrukoa zein kanpokoa, berrartzeko unean gaudela deritzogu. Zentzu horretan eta ikasturte politikoa planifikatzen ari geran honetan, kongresu prozesua berrartzeko proposamena ekartzen dugu onera eta ulertzen dugu urratsak emateko unea badelako. Kongresu prozesua berrartu, ez inundik inora zerotik abiatuta, dakizuen bezala, lehengo otsailaren 8an burututako nazio batzarrean, finkatu bai genituen, bai kongresu prozesu honi ezartzen genizkion helburuak eta baita filosofia ere. Zentzu horretan kontutan hartu beharko dugu, testuingurua aldatu dela, noski, gaurko batzarra horren adibide, eta nahi baldin bada bi elementuetan erreparatu beharko diogu gure kongresu prozesua ere formulatzerako orduan. Alde batetik, larrialdei egoera baten erdian mugituko gerala, alegia pandemiak azeleratu duen krisi sozial horren erdian burutuko dugula barne ariketa hau, eta honek esan nahi du barne ariketak ezin duela ere baldintzatu gure jardun politikoa eta gure interbentzio politikoa, herriarekin batera egin beharrekoa, egin beharreko, artikulatu beharreko erantzun guzti hori.
Hori alde batetik eta bestetik, ikasturte hau badela nolabait ezker independentismoarentzat ikasturte kongresuala. Lehen Oianak aipatu duen bezala, datorren hilabetean labek burutuko du bere kongresu artekoa. Ernaik udaran martxan jarri zuen udaberrian amaituko duen bere kongresu prozesua, eta hirugarrenik EH Bilduk ikasturte honetan ere burutuko du bere bigarren kongresua. Zentzu horretan esatea, sortutik afrontatzen dugula ikasturte hau gure kongresu prozesu propioa ikusmiran izan da, baino era berean prozesu guzti hauek barnebiltzen duten osotasun baten ikuspegitik aritu beharrean. Nolabait, ezker independentismoa osatzen duten tresna organizatibo guzti horien osagarritasunetik ere erreparatu beharra badegula zentzu honetan. Konkrezioari begira, planteatzen duguna da 3 fasetan antolatzea kongresu prozesua. 0. fasea edo deitu deguna, prestaketa fasea izango litzatekena, ez luke izango proiekzio publikorik. Eta kokatuko genuke ikasturte honetan orain abiatu eta ekaina bitartean edo beste modu batean ere irudikatzeko EH Bilduren kongresua amaitu bitarte kokatzen dugun fasea izango litzateke. Eta zentzu horretan aurrelanketetarako fase gisa ezaugarritu dugu. Aurrelanketa bai edukien elaborazioari begira, eta aurrelanketa gure komunitatearekin hartu emanean aritzeko eta aktibatzearen ikuspegian ere bai. Zentzu horretan, bi mailatan edo aurre ikusten ditugun zereginak fase honetan. Alde batetik, sorturen kongresu prozesua propio esan da, eta zentzu horretan kokatuko genuke bertan balantze politiko organizatiboaren elaborazioarekin hastea, eta hori modu ahalik eta partekatuenean egiteko osagarrituko genuke elkarrizketa dinamika zabal eta sakon batekin. Eta bigarrenik izango genuke, fase horretan ere kokatuko genuke iaz aipatzen genuen bezala balantzeak emango digun kongresuaren eztabaidagako nagusien identifikazioa. Eta bigarrenik, eta aurrez aipatu bezala, fase honetan ere kokatuko genuke nahi baldin bada kongresuak pluralean deituko genuken hildoa. Eta hau da, sorturen funtziotik nola begiratzen diogun kongresu prozesu guzti horiei osagarritasunaren ikuspegitik eta zentzu horretan gure zereginetatik arreta berezia jarriko dugu EH Bilduk ikasturte honetan proposatzen duen jauzi organizatiboan eta nagusiki herrietan EH Bilduk izan behar duen oinarri organizatiboari ere gure ekarpena bideratuz. Lehen fasea deitu deguna, izango litzateke nagusiki gogoeta partekatua egiteko fasea. Bertan, kokatuko genuke, esan bezala, jauzi publikoa, alegia, sorturen kongresu prozesuaren aurkezpena burutuko genuke ekaina aldera, datak zehazteko daude, besteak beste EH Bilduren kongresua ere momentu honetan zehazten ari delako. Beraz, ekaina aldera aurkezpen hori burutuko genuke, eta lehen momentu batean ere araudia, eztabaidaren araudia adostu eta erabakitzeko prozedura aktibatuko genuke. Eta fase honen funtsa nagusia izango da gogoeta partekatua. Gogoratzen badezue, iazko prozesuan aurreikusia genuen topaketa nazionalen ideia berreskuratuko genuke, eta beraz, datorren ikasturte honetako udaran burutuko genuke olako hitzordu nazional eta ahalik eta zabalena militantziarekin hain zuzen balantzea itxi eta eztabaidagako nagusi horien inguruko gogoeta eta eztabaida emateko. Esatea, pandemiaren egoerak ere, honetan eragingo duela
topaketa nazional horiek gure gogoa izango litzateke hitzordu presentziala izatea noski, baino izan zitekeen modu deszentralizatuago batean eta presentziala eta telematikoa kombinatuko luken ekimena, edo horrela behartuko balu egoerak, telematikoki erabat burutu beharreko ariketa kolektiboa. Eta azkenik, bigarren fase bezala ezaugarrituko genukena, erabakiak hartzeko fasea izango litzateke. Beraz, kongresu orotan bezala, hildo politikoa, maila organizatiboan eta zuzendaritza hautatzeko fasea izango litzateke hori, ekainean erabakiko genuken araudiaren arabera, eta kokatzen dugu kongresu prozesuaren amaiera data bezala, 2022. Urteko urtarrilaren 22an. Ondorioz, eta gaurko batzar honetara edo konferentzia politikora zuekin partekatzea ekartzen dugune erabakia 5 puntutan laburbilduko genuke. Lehena, esan bezala, otsailaren 8an ebatzi genuen filosofia eta helburuei erreparatuta kongresu prozesua berrartzea, berraktibatzea. Bigarrenik, kongresu prozesu horri amaiera ematea 2022ko urtarrilaren 22an. Hau esanda eta pandemiaren egoera kontutan hartuta, hirugarrenik metodologiari dagokionez, nolabaiteko moldatzeko gaitasuna izatea kongresu prozesua bera. Modu batean irudikatzeko, fase bakoitzak hiru hipotesien arabera formulatua izatea eta egoeraren arabera moldatzea, alegia. Lehen etxita alik eta presentzialena izatea, baino eredu mistoa edo telematikoa aurreikusiko duen fase bakoitzeko aurreikuspen bat egitearena, hain zuzen kongresua burutu ahal izateko aipatu dugun data horretan. Laugarrenik, EH Bilduren kongresua pasa bitarte eta kontutan hartuta kongresu horrek duen dimentsio organizatiboa baina politikoa ere bai, hori ere izango da Euskal Herriko mapa edo une politikoa ere markatuko duen elementu bat. Beraz, EH Bilduren kongresua amaitu bitartez genuke gurea bere osotasunean zabalduko, naiz eta esan bezala ikasturtean zehar zereginak baditugun, eta azkenik esan bezala ikasturte honetako plangintzan sorturena propioa den kongresu prozesua zarago, ezker independentismoaren osotasun organizatibo horri erreparatzeko zeregina ere aintzat hartuko dugula gure plangintzan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Nuria, eta eskerrik asko zuoi arazo teknikoak tarteko konferentzia politiko hau jarraitzeko egiten ari zareten aleginagatik. Asko idatzi diguzue arazoak daudela konexioarekin eta hor gabiltza arazo hauek konpondu nahian eta ea saioa hemendik aurrera hobeto joaten den. Kongresu prozesuaren inguruko iruzkinik ez dugu jaso, beraz momentu honetan bozketara pasako gara. Pantailan azalduko zaizue galdera, eta Nuriak bere azalpenean esan du, data bat proposatu du, eta orduan bozketarako galdera honako hau izango litzateke. Ados zaude kongresu prozesua berrartu eta 2022ko urtarrilaren 22an bukatzearekin? Tartetxo bat emango dugu, 5 minutuko tartetxoa, hor pantailan izango duzue, bozkatzeko aukera, bai ez txuri, eta bozkatu. Eta erderaz zehatzi.
Hemen gara bueltan, bosketaren emaitzak honako hauek dira. Bai, 255 lagunek, ez 4 lagunek eta 28 txuri. Beraz, onartuta geratzen da kongresu prozesua berratu eta 2022ko urtarrilaren 22an bukatzea. Amaierara hurbiltzen goaz eta hurrengo asteetako agenda politikoarekin sartuko gara. Prentsari sarrera eman aurretik. Agenda politikoan aipatzeko data batzuk. Irailak 27an, ekitaldiak herrietan, urriak 3an izan bidea mendi ekimena, urriak 6an greba Osakidetzan, urriak 10 EH Bilduren batzar nagusia eta urriak 12an ez dugu ezer ospatzeko. Ikusten duzuen bezala, kurtso hasiera honetan ere ez dugu aspertzeko aukerarik izango. Eskerrik asko beste behin ere, pantaiak tarteko ere eta arazoak konferentzia politiko honetan parte hartzagatik. Hartu tartetxu bat eta balorazio horria betetzea eskertuko genizueke, inkesta jartzen du pantaian. Jakin ere, gaurko bilkura grabatuta dagoela eta arazoak izan ditugunez, eduki batzuk agian hor bidean geratu dira, egunotan ikusgai egongo dela. Hasieran esan bezala, konferentzia politiko honi amaiera emateko, Arkaitzen interbentzio politikoari emango diogu sarrera. Prentsa sartzen ari da eta Arkaitzek egingo du interbentzio politikoa. Itxoin behar dugu pixkatxo bat. Bai, venga, hasiko gara orduan. Mila esker gaurkoan ona hurbildu zareten hoi, presako langilei, eta mila esker ere noski pantailaren bestaldetik jarraitzen ari zaizkigun guztiei. Are gehiago kontutan hartuta, horixe ez, arazo tekniko batzuk izan ditugula, eta horrek behar bada, zaildu duela, horixe ez, etxetik behar bezala jarraitu ahal izatea. Eskerrak eman beraz egin duzuen eta egiten ari zareten esfortzuagatik. Esan, une gogorrak, oso gogorrak bizi izan ditugula joan den hilabeteetan. 2000-tik gora euskal herritar, herrikide hilda, dozenaka milaka kutsatu, eta martxa honetan, azken hamarkadetako krisi sozial eta ekonomiko larriena izaten, amaituko duena edo amai dezaken hori utzi digulako pandemiak. Hori gutxi ez eta itxura guztien arabera, oraindik ere garai gogorrak bizi beharko ditugu, bizitzen ari gara dagoeneko. Pandemia, momentuz behintzat ez dirudielako, amaitzear dagoenik, alderantziz, eta aipatu krisi ekonomiko eta sozial hori dagoeneko ari delako herrikide askoren eta askoren lan eta bizi baldintzak okertzen, nabarmen okertzen ere.
Zentzu horretan, eta beste zer baino lehen gogoan hartu nahi ditugu, azken hilabete hauetan eta une honetan ere sufritu duten eta sufritzen ari diren guztiak, ez? Hasteko 2000-tik gora herrikide horien senideak, baita ere, ez? Pandemian zehar borrokaren, ez? Lehen lerroan aritu diren eta ari diren kolektibo horiek guztiak, baita noski esan bezala, ez? Hilabete amaierara iristeko gero eta zailtasun handiagoak dituzten horiek guztiak, lana galdu dutenak edo galtzen ari direnak, prekarioak eta abar luze hori, ez? Jaiki beharra daukagu, behin eta berriro, ez? Esan dugu eta entzun dugu azken hilabeteetan, herri honek jaiki beharra dauka. Baina guk diogu, ez orain arteko norabide berdinari eusteko. Ez orain arteko politika publiko berdinei eusteko. Ikusi dugulako, ikusia dagoelako, zer dakarten eta nora ekarri gaituzten politika horiek. Ikusi ditugu ospitaleak eta ikastetxeak pandemiari aurre egin ahal izateko behar besteko materialik edo bitartekorik gabe. Ikusi dugu egoera negargarri bat, egoera onartezin bat zahar etxeetan. Ikusi ditugu, eta horixe salatzen ari da egunotan kaleetan, ez, kolektibo ezberdinak, plantilla murriztuak eta plantilla ezin prekarioagoak. Beraz, berriro diogu, ez da orain arteko normaltasun neoliberalaren berreraikuntza behar duguna. Ez da hori herri honek behar duena, baizik eta horren sakoneko eraldaketa bat. Guztiz bestelako politika publiko batzuek. Oro har, esango dugu zibilizazio berri bat behar dugula. Azken batean, kapitalaren eta irabazi pribatuen logikak, agintzen duenean, prekarizatzen eta privatizatzen denean, eta instituzioek berau zaintzeko ardurari ies egiten diotenean, bizitzak atzera egiten duelako, desagertzen ez denean. Zentzu horretan, decimos que este pueblo, esta comunidad, esta sociedad tiene que levantarse, sí, porque son muy duros los momentos que le ha tocado vivir durante estos meses y los que está viviendo ahora mismo. Y todo parece indicar que vamos a tener que vivir todavía momentos muy duros. Por eso decimos que tenemos que levantarnos, sí, que este pueblo, que esta sociedad, que esta comunidad tiene que levantarse, pero no para continuar con las mismas políticas que nos han traído hasta aquí, no para continuar con el mismo rumbo, porque como decía, hemos visto, desgraciadamente, a qué situación nos han traído esas políticas. Y lo hemos visto en forma de hospitales o centros de estudio ahora, sin los suficientes recursos, sin el suficiente material para enfrentar la pandemia y para garantizar, en el caso de los centros educativos, una vuelta a las clases presenciales segura. Hemos visto y vemos estos días en las calles, diferentes colectivos están denunciándolo, plantillas recortadas y plantillas precarias. Hemos visto, y de qué manera, además, lo que ha sucedido en las residencias de mayores, y decimos que es inaceptable. Decimos que como sociedad no podemos aceptar algo así y que por lo tanto es necesario un cambio radical de las políticas públicas, un cambio radical de rumbo. Zerbitzu publikoak indartu behar dira. Zerbitzu publikoak indartu. Administrazio publikoaren esku hartzea areagotu, indartu egin behar da ekonomian. AHT, gisako egitasmo zalantzagarriak edo zuzenean zentzugabeak gelditu beharra dago. Eta horietan xahutzen ari diren dirutzak, gastu sozialetara edo ekonomikoki nahi sozialki errentagarriak izango diren inbertsioetara bideratu. Behar dugu, behingoz, erreforma fiskal sakon bat. Fiskalitatea benetan aurrerakoia, benetan progresiboa eta benetan ekitatiboa izan dadin. Eta behingoz, eta behingoagatik gehien dutenek eta gehiago dutenek gehiago ordain dezaten. Behar dugu ere, lan harremanen euskal esparru bat, euskal langileen estatutu propio bat, lan eta bizi baldintza duinak ahalbidetuko dituena. Behar dugu ere, behar dugunez, burujabetza. Batzuek esango dute, burujabetza orain ez dela tokatzen, que no toca la soberanía. Hay quien nos lo dirá, que ahora lo importante es hacer frente a la crisis económica y social, y decimos que estamos de acuerdo. Por supuesto
que lo prioritario y lo importante es hacer frente a las consecuencias de la pandemia en todas sus vertientes, en todas sus variables. Pero decimos también que eso pasa necesariamente, inexorablemente por la soberanía. Zeren eta batzuk esaten dutenaren kontra, burujabetza ez da bandera kontu bat, edo ez da identitate kontu huts bat, ez. Burujabetza lotuta dago, lan eta bizi baldintzak duintzeko aukerarekin. Lotuta dago, pensio sistema publiko eta duin bat eraikitzeko aukerarekin. Lotuta dago, euskal esparru ekonomiko bat, esan bezala lan eta baldintza duina bermatuko dituena, eraiki ahal izatearekin. La soberanía está unida con la posibilidad de crear y generar condiciones de trabajo y de vida dignas para todos y todas las vascas. Está unida con la posibilidad de construir un sistema público de pensiones que garantice pensiones dignas a todos y todas nuestras mayores. Está unida con la posibilidad de construir un modelo educativo realmente universal y que contribuya a reducir las desigualdades sociales, que sea un factor de igualdad social y de superación de todas las injusticias y desigualdades sociales. Está unida, asimismo, con la posibilidad de la normalización del euskara y de la cultura vasca y su libre desarrollo. Beraz, burujabetza finean lotuta dago kalitatezko demokrazia bat, benetako demokrazia bat eraikitzeko aukerarekin. Decimos que necesitamos soberanía para todo eso y también para construir una democracia de calidad, una democracia de verdad sobre el solar vasco. En definitiva, la soberanía está unida a un mayor bienestar. Testuinguru horretan, lau izango dira sorturen, ezker abertzalearen erronka nagusiak aurtengo lanurte politikoan. Lehen erronka, pandemiari aurre egitea. Ezin dugu bistaz galdu, gaur-gaurkoz, horrek lehentasuna behar duela. Esan dudan bezala, pandemia urrun dagoelako, kontrolatuta egotetik. Pandemiaren lehen olatuan, berandu eta gaizki. Aritu zirenak, berandu eta gaizki. Ari dira oraingoan ere. Korrika eta presaka egin zuten deseskalatzea, eta hori gutxi balitz, harrezkero ez dituzte hartu behar ziren neurriak hartu. Egunotan, kaleak hartu dituzten irakasleak, edota erizain eta medikuek nabarmen utzi duten bezala. Egoera ez da, oraindik ez behintzat, martxokoaren edo apirilekoaren modukoa. Baina egungo kutsatu eta hildako kopurua ere onartezina da. Digo que la situación sanitaria, como consecuencia de la pandemia, no es, no al menos de momento, tan grave como la de marzo o abril, pero decimos que el actual número de contagiados y de muertos es inaceptable. No podemos resignarnos a que semana tras semana más de 40 personas, mayormente mayores, mueran como consecuencia de esta pandemia. No en la medida en que no se ha hecho y no se está haciendo todo lo suficiente para poder evitarlo. Egoera honek guztion ardura eskatzen du, beste behin ere, norbanakoena, familiena, komunitatearena, baina bereziki administrazioarena. Horregatik esaten dugu, ez dela onargarria eta ez dugula onartuko ardura guztia, egoera sanitarioaren ardura guztia, jendearen bizkar gainean jartzea. Are gutxiago, egin den eta egiten ari den moduan, kolektibo konkretu batzuk kriminalizatzen saiatzea. Hala nola gazteak, sasoikako langileak eta bar. Izan ere, egoeraren okertze nabarmen berri honen ardura inork baldin badu, hori esan bezala beharrezko inbertsioak garaiz egin ez dituen administrazioarena baita. 4-5 hilabetez deus egin gabe egon den administrazioarena baita. Eta azken batean, azken hamarkada luzetan, esan bezala, virus honen aurrean, babes gabe, utzi gaituzten politika neoliberalak, privatizazioak eta prekarizazioak egin dituen administrazio eta klase politiko horrena bai da. Edo nola ere, beste behin ere, beheko hoi dagukigu klase politiko horrek, administrazioak faltan duen ardurarekin jokatzea. Interes personalen edo individualen gainetik, interes kolektiboa eta komunitarioa jartzea. Kutsatzeen edapena, ahal bait gehien
mugatzeko behar diren neurri guztiak hartzea. Azken batean, inoiz baino gehiago elkar zaintzea. Egoera horrek, behekook kolpatuko baikaitu inor baino indartsuago. Eta gainera, goikoek ez bai dute inondik inora gure ordez egingo. Decía que corresponde en cualquier caso, una vez más, a los de abajo, a las de abajo, actuar con la responsabilidad de la que adolecen la clase política y la administración. Corresponde a los de abajo priorizar los intereses colectivos y comunitarios por encima de los individuales. Adoptar todas aquellas medidas de prevención y de precaución ante los contagios que sea necesario. Cuidarnos más que nunca, cuidar del colectivo y de la comunidad más que nunca, porque las consecuencias sociales, sanitarias, económicas de la pandemia van a ser para los de abajo, ya lo están siendo, pero van a ser en mayor medida para los de abajo, más graves que para nadie más. Y porque los de arriba, esos que hasta ahora no han adoptado las medidas que tenían que haber adoptado y que continúan sin hacer las inversiones necesarias, no lo van a hacer por nosotros y nosotras. Bigarren erronka nagusia, pandemia sozial eta ekonomikoari aurre egitea. Sortuko kidegoa, sortu bera, ezker abertzalea, krisi sozial eta ekonomikoaren ondorioei eman beharreko erantzunaren lehen lerroan egongo da. Emakumeekin batera, langileekin batera, pensionistekin, prekarioekin, langabeekin, gazteekin, eskuz esku eta horpoz horpo. Neoliberalismoak sustatzen duen individualismo eta individualizazio horren aurrean indarrak artikulatzeko apustua eginez. Gehiengo sozialen lan eta bizi baldintzak defendituz. Ez delako onargarria eta ez dugulako onartuko, lehen esan bezala, krisi honen kosteak beste behin ere betikoen bizkar gainean jartzea. Esta crisis, lo repetimos, la tienen que pagar los de arriba, lo tiene que pagar el capital, porque son ellos, en gran medida, los responsables de esta situación, en la medida en que, como he dicho antes, son ellos los que han estado impulsando, patrocinando o amparando todas aquellas políticas neoliberales de privatización, de precarización, que nos han dejado absolutamente indefensos ante la pandemia y sus consecuencias sociales y económicas. Hirugarren erronka, preso ieslari eta deportatu politikoen etxeratze bidean, salbuespenezko legediarekin amaitzea. Igor Gonzalezen heriotzaren biharamunean esan genuen eta berriro ere esango dugu. Salbuespenezko espetxe politika horrekin amaitu beharra dago. Orain, Euskal gizarteak elkartasuna barkatu, elkarbizitza eta bakea nahi dituelako. Eta ez dagoelako elkarbizitzaz edota bakeaz hitz egiterik Euskal preso politikoek espetxean jarraitzen duten bitartean. Are gutxiago, Euskal presoek espetxeetan eta beren senideek errepideetan hiltzen jarraitzen duten bitartean. Por eso decimos que hay que acabar con la política penitenciaria de excepción y hay que hacerlo ya. La sociedad vasca no quiere palabras bonitas. La sociedad vasca quiere hechos y los quiere ya, porque quiere que Igor González sí sea la última víctima mortal de este conflicto y de esta criminal política penitenciaria, y porque quiere la convivencia y la paz. Y es bien consciente de que no es posible hablar ni de convivencia ni de paz en tanto en cuanto los y las presas políticas sigan en las cárceles, ni mucho menos aún en tanto en cuanto los presos en las cárceles y sus familiares en las carreteras sigan corriendo el riesgo de perder la vida. Eta azkenik, laugarren erronka. EH Bildu indartzea, ezker subiranismoaren antolakunde nagusia indartzea. Aurten ez, datorren urtean, ekainean, EH Bilduk, Euskal Herria Bilduk, kongresua izango du. EH Bildu da, hori ere, nabarmen gelditu da aspaldi honetan, arestian aipatu ditugun herri gisako erronka global, generazional eta estrategiko horiei erantzun baikor bat, erantzun eraginkor bat, eman alizateko ahalmena, indarra, gaitasuna, nolai talentua eta ambizioa dituen indar politiko bakarra. Eta zentzu horretan funtsezkoa da, ezinbestekoa da berau indartzea. Horregatik, sortuko kidegoak, ezker abertzaleko kideek, ekarpena egingo diogu, ekarpen berezia, Euskal Herria Bilduren kongresu horri,
eta azken batean Euskal Herria Bilduren indartzeari. Helburua, erronka, argia da. Euskal Herria Bildu, errealitate organizatibo bezala, indartzea eta edatzea, herriz herri, eta bestetik, hurrengo urteetan, herri honetako instituzio nagusiak ere eskuratu ahal izateko prestatzea. Bukatzeko, garai gogorrak bizi ditugu bai, baina Pepe Mujikak esan ohi du afera ez dela, edo axoladiona ez dela, zenbatetan erortzen garen, zenbatetan jaikitzeko gai garen baizik. Eta zentzu horretan, guk ez daukagu zalantzarik, herri honek baduela nahikoa indar, nahikoa talentu, nahikoa gaitasun komunitario, eta nahikoa elkartasun, horrela forgatu duelako iraganean, egoera honetatik ateratzeko, eta ateratzeko indartuta eta bereziki batuta. Hori da, sorturen xedea, eta helburu horren bidean kokatuko ditugu gure indarrak. Mila esker eta hurren arte.